Kaixo Maria Emilia, ez duzu arazorik azken lana bidaltzeko beti iristen zait, baina proba txiki bat egingo dugu. Joan saiora, adibidez 18garrenean, aukeratu azken lana, deskargatu eta ariketak egin ondoren, niri bidaltzeko, arakatu, eta aukeratu nahi duzuna, adibidez hau, eta fitxategi hau igo. Hori egitea nahikoa da. Horrekin bidali duzu lana. Ikusten duzu, orain pantaila aldatuko da, eta hemen bidalketa agertzen da, zure fitxategia igo dela. Gero, notak konprobatu nahi baduzu, joan pantailaren ezkerrean zereginak atalera, eta hor konprobatuko dituzu zure lan guztiak eta nik jarritako kalifikazioa. Kasu honetan, hau nire taula da, ez dut lanik bidali eta horregatik ez da ikusten. Bueno, agur ondo izan eta eskerrik asko.